San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, piztu da Kristo hilen artetik. Heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik, gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik, denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere garaian, lehenengo Kristo, lehen frutua denez, gero Kristorenak hau berriro etortzean. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, jendetza ikusirik, Jesus mendira igo zen. Eseri eta ikasleak ikuratu zitzaizkion. Orduan, honela hasi zitzaien irakasten. Zorionekoak, gogoz behartxo direnak. Beren abadute jainkoaren erreinua. Zorionekoak atsekabatuak, beraiek baititu jainkoak konsolatuko. Zorionekoak apalak, berak izango baitute agindutako lurra ondaren. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, beraiek baititu jainkoak aseko. Zorionekoak errokitsuak, beraiek baititu jainkoak erroki izango. Zorionekoak bihotz garbi direnak, berek ikusiko baitute jainkoa. Zorionekoak bakegileak, jainkoaren seme alaba izango baitira. Zorionekoak zuzentasunagatik erasoa jasaten dutenak, berena baitute jainkoaren erreinua. Zorionekoak zuek, nigatik madarikatuko zaituztetenean, erasoka eta gezurrez gaizki esaka erabiliko zaituztetenean. Poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango baita zuet saria zeruetan. Jaunak esana. Heriotzaren inguruan, beste konsiderazioen artean, badaude bi gauz beti gure hildakoei desio dizkiegunak. Eta dira zoriontasuna eta atsedena. Eskatzen dugu jaunekoari gure hildakoak zoriontsu izan daitezela bere ondoan. Eta baita ere eskatzen dugu atsedena izan dezatela. Bi sentimendu horiek, bi errealitate horiek, bizi osoan ere bilatzen ditugu, baina erabat lortu gabe. Denok izan dugu zoriontsu, baina mundu honetan errorez gabiltzanok ezin dugu erabateko zoriontasun lortu. Beti egoten da zerbait zoriontasun hori lausotzen duena. Eta atsedena ere nahiko genuke, baina mundu honetan gauden bitartean beti badago egin beharra, pentsatu beharra, lana, kezkak eta atseden hartzen
behar bezala uzten ez digutenak. Horregatik, gure hildakoei bi gauza hauek, bi gauza preziatu hauek desio dizkiegu bihotzetikan. Jakinik Jaungoikoaren borondatea dela haien ematea. Zoriontasunaren inguruan, entzun dugun ebangelioan, Jesusek halako bidean seinalatu digu. Mundu hontan ere saia gaitezen zoriontasun bide hortatik ibiltzen, zoriontasuna bilatzen, ez bakarrik modu individualean edo individualistan, baizik eta gizarte mailan ere. Horregatik, esan digu Jesusek, saia gaitezela gogoz behartsu izaten, saia gaitezela apalak izaten, zuzentasunaren gose eta egarri izaten, errokitsuak izaten, bihotz garbiak eta bakegiliak. Hori da, Jesusek eskatzen diguna, baina badakigu lehen esanen beran bezala mundu hontan erabateko zoriontasunari ez duguna lortuko. Eta gure fedeak erakusten dugu ez dela dena bukatzen ereduzarekin batera. Ez bakarrik fedeak, baita arrazoiak ere. Ulertzen ematen digu, ez daitekela gure bizitza izan, zentzurik gabeko kasualitate bat. Inongo zentzurik ez duena, besterik gabe sortu dena, baizik eta arrazoiak ere eramaten ditu pentsatzera, gu baino gehiagoren batek egin dituela, eta ez daitezkela erabat desagertu, erabat suntsitu. Gaurkoan, Carmen despeditzera hemen elkartu dira. Berak izan du txikitatik fede hori. Berak bere egoeran ere, orain dela aste gutxi, berarekin egondu izan, Samuel ereduaren irudia adoratuz. Berak eduki izan du Jesus fedearen bidez ezagutzeko zoriontasun hori. Horregatik orain eskatzen dugu Jaungoiko onari fedearen bidez ezagutu duen bere alaba hau artezala goiko zeruan, eduki bezala bere ondoan, eman dezaiola, erabateko atseden hori, merezitako atseden hori eduki bezala Carmenek, sentieraz dezaiola, erabateko zoriontasuna, Jaungoikoaren ondoan egotetik sortzen den benetako zoriontasun hori. Eta jakinik gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen, eskatzen dugu ere Jaunari goiak eduki dezala, Carmenek handik gure alde egin dezala. Euskal